egia esango ditut, futbolen desente ibiltzen itzen, eta bueno, liskar bat izan nun, Realakin torneo bat jolastu eta gero herriko zeakin liskar bat izan nun, eta anai hasi izan hemen jolasten. Rugby jolasten hasi izan, ni baino 4 urte gaztegoa da hoi, eta igandero etortzen nintzen entrenamentuk ikustea. Eneuken beste zeinek, eta egun baten esan zaten, bueno, probatu nahi duzu? Eta, bueno, korri iten nun desente eta esan zaten, nada, venga, gehatu. Noizko kontu diaik? 7 bat urte dira, hasi nintzela, bai. 7 bat urte hasi nintzela. Osea, ziko zinean, hori zer ze adinda hori, kadete... Bai, berez nintzen, bueno, alebin, baina infantilekin beti jolastu izan dut urte bete bizarra gokin, bai. Eta hori, bai, berez hori, infantil, alebin último año infantil hor, bai, ze hortan. Bai zutzat eta bai klubentzat horia izango da, ezta? Piskat, etxeko jokalarikin, maila goren aitzea, eta gaina, bueno, puntan, esan dezan. Bai, hombre, pentsatu barroko ez, ni eta, bueno, ni bezalako beste etxeko garen guztik ez, txik-txikitat hemen hasi gea, eta gu jolasten duen nivel honetan, ni adiez goizetan unibertsitatea juten naiz, besta bat soldeatzean juten da, eta asteburun jolasten deunen gure aurkarie da, bertatik bizi dana, eguneko 24 ordu ditu bere gimnasio egiteko, bere jana entrenatzeko, eta kaio eman barroko zu, hoi ala da. Eta, bueno, baino, esate zut, oso ondo, bai. Nik uste dauko nobena da, eta ni gaina gaztena izaten, da beti umea izan naiz, da beti zeana, oso jende alaie, oso ondo emateka gure hartena, nik uste zelaiene hori nabarmentzen dela, ez? Gehala, bai, talde bat, baina aparte lagunek gehala, zelaitik kanpo lagunek, ez? Bai, ditugu 1000 bazkari, 1000 fari, gure juergak, eta nik uste horrek egiten dola taldea, eta daukun ona da, pina bat gehala. Bai zelaien barrun da, kanpon. Beste taldeek berak egiten duenen, 15-20 minutu faltan gu hendi indarrez gare, eta nik uste hor markatzen duela diferentzia. Fizikoki oso ondo garelako, eta teknikoki ere aurrera pauso handi egin dugu. Eta Gintisonetik Polen etorren gara, aldaketa nabarmena somatu duzu, edo ze? Bai, entrenatzaile diferente di ez. Jim gehiago zen aurrelarin gane espezializatugu aurrelarin gane, eta Pol da justu alderantziz, atzeko atzelaritan, bai. Eta orduan jokatzeko plan de juego edo sistema de juego edo planteatzen duna guztiz ezberdinen die, ez dauk ezer ikusik. Eta nik uste gure ezaugarri behi dauta, gara oso jende bizkorra, harinek, nik uste aziertoa dela Polena. Honek proposatzen duen sistema de juego hori, bai. Zer egiten dizu pentsatzea kopakin etorri zaitezketela ordizia? Nik esaten dut, 2 partidu irabazi dizkiegula, ez? Bai etxekoa, bai hangoa, eta zeatik ez 3. bat irabazi. Baina, bueno, final bat, partido bakarra hor eozin gauza pasatu daike. Nik uste dut, beraiek alde horretatik esperientzi gehiago dutela, lehen urte mereek irabazi zuen kopa, ez? Eta guri pasatu daikun okerna edo da, ansiedade hori edo nervioik, bai. Ez jakitea partiduek kontrolatzea. Esperientzia hori final bat. Berri izate hori, bai. Eta antsietatea izaten askotan bizkorri nahi da, izugarri da. Hemendik esan dira, lau beteitu lau autobus. Oiartzun aldetik esan dira, ez Oiartzun? Oiartzun, Lasarte ustez, beste autobus bat beteta dago. Gazteiztik esan dira, beste bat badaola. Eta aparte, bueno, jendea dijo bezala ez. Garbi da ona da, azpitik espaldi dator kamada hon bat edo, ezinezkoa da hor gora mantentzea. Zati, dirue bukatu iken da, eta profesional hauei ordaintzen ez badiozu, jun iken die. Eta azpitik etxeko ez baldin dator benetan bultzinez ez, alperrik da. Orduan, nik uste asmatu duela, txiki-txikitatik garrantzi hori ematea. Bai, eskola eta jutea, hori dana vitala da. Zeo zerrola izan nahi badezu, behar-beharrezkoa. Bai, guk euskal bi txapeldun irabazitu, osea, 2 txapelketa irabazitu, bai. Eta Espainiko, gehien lortu genuna 3. ez? Espainia mailan 3. gehatzea. Bai, juvenietan lortu genuen hori. Eta gaur egune, bai, kadete, bai, juveniek ez, baina kadete gehatu dio Euskadiko txapeldun, infantilek baita, osea, aurreko urten baita gehatu ziren kadetek, osea, esanet, Euskadi mailan, bai, estatu mailan ez dakit, baina Euskadi mailan mintzat erreferente bezala dauko, bai, hori bai. Hombre, beti nik uste objetibo pertsonala ez, aliketan nivelek gorrenen jolastea dela, eta kasu honetan da, ordizin sekulako nivela dauko, baina beti dago geixo, Euskadiko selekzio izan dekena, edo are gehiago Espainikoa. Eta, da beste mundu bat ez, hau profesionala baldin bada, hori da, are profesionalagoa, nivela askoz gehiago, viajatzen duzu, pertsona bezala ez tentzea gehiago,